Badaukat arazo bat tipularekin. Mosten hasten naizen bakoitzean, negarrez hasten naizela. Baina badau truko bat, eta guantxe ingoet. Hau iten da mostu, hau buru gainean jarri, horrela, eta hola, ez naiz bat ere negarrez hasiko. Ez dakit honek balio duen, Zea hola zinez ez da ondo mostu, beste truko bat ingoet. Hemen dakat, eta begiak ondo babestu behar dira. Ondo babestuko ditut begiak. Ha, guain bai, ez tetela negarrik ingo. Tira, honeki bai, malkorik ez. Bueno, malkotxo bat bai, baino malko musika taldea. Adi lagunak. Kaixo lagunak eta Mai Arlanzon, ongi etorri, zer moduz? Ondo, Ongi, bai. ze ondo zuen menotia, egia esan, ze. Hemen ibili naiz ni, malkoak esatean aian, zuek malko asko ateal dituzue, diska hori aurre ateatzeko. Bai. Bai, Malko asko, lan asko, eta bai kareratuta ikusi genean, joereratxo bat, bai. Ondo, guantxe labetik atea berrila da, ezta? Bai. Baino, ez du neharrarazten, ez du malkoak inarazten, ezta? Bueno, hortarako entzunin biako da. Entzunin behar da, bueno, Bai. entzungo deu. Bueno, zemuz moldatzen zea zukaldian. Bueno, me katxi la mar. Bueno, badakizue, bea da, abeslaria, da kantuen sortzailea, eta gaur ikusiko deu zemuz moldatzean zukaldian, elkarrekin ingo ditugu bakailau kausera batzuk, saltxa berdian, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Mai, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean, errezeta iteko garaian. Ingo deuna da hemen, lehen da biziko eta behin, tipulina ondo txikitu, jarriko deu boltxo batian, bertara botako deu baitare, bakailua azalak enduta, balinbazka espinatxuak ebaik enduko xio, eta aragila bagarri botako deu, hola, mamila ateata. Bertara, ingo deuna da, arrautzak botako deu legamia pixkat, baitare botako deu irina, eta ura. Eta jungo gehan astutzen, testura bat topatu arte, buñuelito batzuk iteko, kausera buñuelitoia, baina ingo ditugu beste erabatea. Ingo ditugu gero zanpatuta eta sartaian pasata, bale? Era desberdin bat egiteko. Eta horiek gero bukatuko ditugu saltxa berdian barruan. Eta saltxa berdia egiteko, ingo deuna da, tipulina baratzuriakin ondo gorritu, behin ondo gorrituta da honian, o goxatuta ingo deuna da, irin pixka bota, goxatzen jarraituko deu, gero ardo txurila botako jau, eta bukatzeko salda. Behin, indadaka unian ja saltza berdia, hor bai perexila botako deu fresko-freskua, eta bertara botako ditugu patatak, alditugu bertanin. Baina batzutan nahi gustatzen bertan iteitugu nian, kosta itezaio. Ordu ningo dituguna da, zuritu, prejitu, panadera, eta gero saltzara sartuko ditugu. Hoi bai, papeleti pasako ditugu, koipedanak aintzeko, eta gero ingo deuna da, bukaeran ja, hilarratxuak bota, eta gainen jarri gauzerak, epeldu dena, eta plateraratu. Ados? Bai. Bueno, hau esan da lanian jarri beharkia. Ni hasiko naiz tipula txikitzen eta hau dena txukuntzen, eta zu hemen adibidez, aldiazu baino malkoik ez bota, bale? Hemen dagazu tipulina eta baratzuria. Agarrande jendon den, Seguru, bai. Zu artea kendu txortena, kendu sustarra, eta bestia lauki txikitani, bale? Bale, hori bai. Ni berdina ingoet, nahazu fijatu nola egiten hona, bale? Oso ondo. Venga, hemen ingo deuna da, saltza berdiantzako, lapikutxuko hau bateako deu, eta nik ingotena da, boltxo bat atea, nere kauseren nasketa iten juteko. Bale, eta hau esan da, lanian jarri bergea eta mingain ematen aldi berian, bale? Bai. Bueno, Mai, konta iguzu, noiztik handao malko taldea martxan? Onjala aurten ingu urte bat, justo hilabete barru, eta hasi ginen dana nire paranoia bat zalako, guran eben rock talde bat ikia, eta, eneiz bape ondo moldaketan gitarriaz eta bestelako instrumentuakin, eta erabakin eben jentia topa hori nebela. Así que hemen lehenengo gauzia, izan zen kuadrillakoak sartu, urak beti prest dauz dana itxeko,
Así que, hoxe, sartu neben, bueno, proposatu nosten kuadriako bi mutikoiri, ze justo batek gitarria joten dau eta bestia baterixia da, eta gitarra jolia berez jarri zan bajista moguan, zeo zeitzen. Oida, talde harra, oida, kuadriak azune, musikeron kuadriak azu, eta? Total, eta bestiak animaitzen nahikoa landako. Bai, ez da? Ondo. Eta gero, beste bi taldekide topau geben, eta urak be lagunketan sartu zian, eta listo, hasi ginen dana preparean. Nik kontua galduet, zema zeate zehazki taldian? Bost. Vale, bost. Ordu zehazu abeslari bezala, gitarra dakazu, bi gitarra. Gitarra, zenik gitarria, bateria eta bajua. Eta bajua, vale. Aeronik abestu, eta listo. Vale. Baina zuzea, abesten duna, baina bai sortzen duna, ez da? Bai, nik kantuak neukan ninja pandemia garaixan hola, eta berandu baita. Eta hori kantuak nik bakarri defenditeko mokuak ezian. Orduan pentsaunen... Seguro ez sinisten hori. Bueno. Laguntza nahi zen du, mimitua nahi zen ditun, ez da? Eta, bueno, hoxe. Eta gehitu zian, eta kantuak rockerizauen geben, saiatu. Orduan, etzan, guen roka da, eta abesti horiek zian letrak melodia bakarrikan, eta etzekain guendikan musika sartuta edo hori da, bakarrik zian akorde simpliak, nik erabilitxakoa kantua iteko, baina beste ezer. Vale. Orduan, diska noiz plazatzen, guain urte bete esan dezu, ez da? Ez, ondiala urte bete, hasi ginen bakarrik hori kantuak iten eta lekutan joten, ez ebe barik. Eta gero, diska hauten etorri da. Bai, abenduan, grabogen aritzarregin estudixuan, eta hori eta oin kaleratu da. Ikain. Zenba kantu topatuko ditugu diskan barruan? Disko fizikoan barruan, hau importantia, disko fizikoan barruan dauz 10. Eta zeba fizikoa o ez fizikoa? Eskertu inbida fizikoa erosten dagoen jairi, ze oso samurra Spotifyen jartia, baina Spotify artistan dako dirurik ez dugu muten, eta guri lana bakarrik hori da, bai. Eta hoxe eta desidu geben, bakarrik den fiziko, eta aurrera desiduko zein kantuaken. Ja hori, momentuz, hola. Ondo. Eta eze abesti mota eta zenbat abesti topatuko ditugu disko fizikoan? Fizikoan hori, 10 eta dia rock estilokoak o zehoz ezatiarren, bai? Ze estilo mota asko dauz, baina, bueno, oinarritu gara guk entzuten duen musikan, gisa dauzela kantu batzuk maz potente, ze daku taldian bi metalero. Eta zein dizkizue, potente gila jarri, horri bidizea burrukan, o utxin zeare bai hor? Zian berez maz romantikones, baina urak, pues no. Eta guen kaineruak dira orduan. Bai, hola. Ondo. Bueno, hobeto ezagutzeko, Magic eta bere kide egiten duten musika, zero be, hementxe gau prepatuta, diskan lehendabiziko abestian, bideoklipa. Ikusi zea. Hemen iak restatea zainei, Ona, harra kaina, Bai. Eta hau da, lasaiena o kaineruena? O tartekon bat? Tarteko zeo. Tartekon bat, Bai. Jope. Ona, ze esaten du kantuak? Bueno. Nik idazten dut, pasaien txaten eta pasaien esaten gauzan inguruan, dana de amor. Dana de amor. Del todo esan, porque... Este es una esan zer dan egia eta zer ez... Zer dan benetan pasatako eta zer ez... Igual norbeiek entzun eta zera porra aludido, así que, ez? Vale. Baina, bueno, kantua doia apur bat, maitasunan inguruan, hori bai, eta zela, hasieran batutan gogorrak iten garen, ez du admitiken sentiken duna, eta gero bukaeran, dela eta huiten gara. Flantxo bezala gelditzen gara, ez da? Bai. Así que, horren inguruan doia. Ona. Eta kantu guztiak olako bizipenetaz dijoaz? Amodioataz edo danete por... Bai, dauz gauza batzuk inventa guinotenak, porque, claro, baina, geixenak maitasunan inguruan egin dabe berba, edo gorrotuan inguruan, dala kontrakoa, orduan, hoixe. Ona. Beitu, horrin bihar desuna da. Hemen, horrea bota, organikoa, zaborrak, eta tipulina honea bota guztia, bale?
Eta olio pixka botako izut, eta guain Eta jarriko bestia ez dugu dakit ondo moztu boten, Zein. Batzut ja, Hola, ez que ez dakit... pikatu pixka gehiago, bale? Bai, pixka gehiago pikatu, eta gero dena barra botako jo, eta goxatzen jarriko dugu, olio pixkatekin. Ondo, eta orduan, zenek jartzen dio musika? Zuk adibidez, letra bakarrik egiten duzu, eta musika... Eta ahotzan melodixia, eta gero ja bestia, lokalian juntaiten garenean, badanak batera bakoitzak bere partia egiten dau. Eta hori batzutan ideiak bemuten gara, bakoitzak... Gehiagi mareatzei zuek, gutxigi... Nik eure Iazun behaiei, zuzea ordun. Bai, eura jarraitu egiten daztai, así que... Ondo. No me quejo. Eta zertan ibiltzezea mareatzen, zer esate diozu, o zer da zuzendu, nola iten dezu elkarlan hau? Faten gara eta, faten garenetan, porque geixo benzai hauiako geke, segun ere aita, eta arrazeako. Segun ere aita, bale. Eta, hori, faten gara eta bakoitzak kantuan ikuspegisa demuten dau, eta bakoitza bere instrumentua lantzen dau, prepareien dau, uran kantuan interpretazioa eta aurrera. Eta egongoa baten bat bestia baino gehiago mareatzeuna. Jode, hemen sartu punteo gehiago, hemen bestia eman, hemen egurra gehiago berde, edo. Bai, baten gero etxera baten daudana. Eta dana mareauta kartzeu. Bai, mareauta, bai. Bere era moldatuta. Mila gauza, baterixan injotau, eta gero baterixia gaketan da, como... Bueno. Baina, ondo. Hori bia da, ez? Hor, zuk abestiak idatzi zenitun asko, taldian elkartu baino lehenu, ez da? Bai. Baten bat moldatu behar izan dezu, o zeuden bezala mantendu dituzu, edo mareatu indizue hor? Batzuk kostauxaku itia, hori eusen akustiko inja, eta geukan helburuakin, gauza batzuk aldatu inbizian. Orduan, hasieran kostauxaten moldaketia berzino berri horraitara. Baina, orokorrian, bastante samur urten zan bai. Bueno, hemen olio pixka botako jo, hau jarriko dugu hemen, oso ondo. Eta pixka goxatuta da honean, geroxio botako dio baratzoia, bale? Bestela batzu punta txiki horiek batzutan erriten dira, eta geho amarrua guzten du, eta ez da komeni. Zeratikan, tipula erretzen hasten danean, ura gehiago daka eta ura askatzen hastea, baina adibidez batzui puntxa horiek eskinan da erretzen baia, geho belbeltza gelditzen dira, eta orduan pixka dutzuko dugu goxatzen, eta tipula ura eta askatzen unean orduan botako jo barroa, bale? Hemen nahi naiz nia golaxe jartzen, eta gero ingo deuna da beste gauzakin astu. Eta Malko izena zergatik jarri diozu taldiai? Oso jarri zenion ebai lehenuo. Bai, pentsauta guen, nik lehen joten eben Leiren Gonzalezekin, gitarri hola dana akustiko, eta berzinoak eta gura geben, hori talde bat sortzia, orduan beak eukan pentsauta izena, eta gero atzenean entzan urten, baina izenak ingatu nintzen, eskatu notzen baimena ebalteko, oso politia pentsaizat, ez dako arrazoiri, bakarri da... Bai, politia pentsaizaten, eta gainera oso esanguratxua, gero ikusitan urten dian kantuak, oso melankoliko, ez dakit. Eta guain izen horrekin pixka melankolikoan bila jutezea? Bai, igual bai. Oin hori ikutia landanan izen moguan, igual bai. Esto plantea baina, seguramente. Nahi gabe, igual. Guain badazkazu ja besti gehiago idatzita beste diska bat atatzeko moguan, edo nola da zaudete? Beste hogei, ama. Eta nola aukeratu dituzu hauek hor jartzeko? Ostra, galdera. Hainbeste eukita. Bai, bazian hori rockeri zaiteko biharra eukainak. Osa, akustikoan... Zeo ze falta. Bai, eta bestiak igual lasaitxua badia, edo igual ez, baina hori takabota uzen, eta esanen behitu, bi urten oia kantu honaikin nire gelan, inok ez dago entzun, así que zeo zein bida. Kaleratu imiar deo. Ondo. Bueno, hemen bagoaz, lehen da biziko urratzak eman ditugu. Indetena nik hemen, bakailu guztia buskatu, hola guztetzei eskukin, alko zan labanakin, baina ustela lauki perfektua galdituko zian, eta hola, kauserak iteko garaian, hobeto gelditzea. Eta gio inbertena esan dugun bezala gainuntzeko zagaiak jarri, horri imai oso buelta txiki bat hola reki, hola xe, hola ra, eta batzu jabota. Oso ondo, mikrofonoa bezala, uste zuzuk hori. Oso ondo, magi. Ingo deuna da, nola lehen dabiziko urratzak inditugun, eta errezeta bideratu deun, jungo geana Santa Maria Arrandeira, eta handago, peskatera, guri aholkoak emateko zai. Eta gaur, arraitxurian inguruan itzeingo. Guazen entzutea.
Kaixo, Joseba, etorri jazte berriro trintxerpea nire arrendegira, eta gaur erakutsi zuet arrain txuriak zein dire. Orokorrean, arrendegia guztian, arrain txuri gehiago dago urdinak baino, gaur behintzat. Arrain txuria eta urdina diferentziatzeko orokorrean isatsa da. Isatsak ez dute V, lisuak dira. Hoi da, karakteristika importantina eta azkarren ikusten dena. Arrain txuritikan urdinak karakteristika asko berdinak duzte. Bakarra txuriak dakana baita ere fosforua ezurrantzako, muskulatura eta odorantzako ere ondo tortze, zirkulazioantzako da. Bira, hemen bertan arrain txuriak dugu. Hau, zatuko zute, denak etxe guztietan norbaitek probatu du. Hau da, zapua. Zapuak bi klase daude. Zapu txuria eta zapu beltza. Tripan ikusten da, nola dian. Zapu beltza normalian, sukaldian da gehiago baloratzen da. Eta ur gutxio soltatzen du, gozinatzeko garaian. Geure bai, hau da, arroketako bat, itxaskraba, amuko izaten da normalian. Eta hau, arrain zopak iteko, arrain pastelak iteko. Labeak ere egiten dute jendeak, labian erekita, liburuen erekita, labian ere asko jatete. Eta hau da, etxeko janari basikoa. Legatza etxe guztietan jaten da. Norokorren izaten dira, arrastrekua edo bestela amukuak. Amukua ikusten da, ezkatak dena hemen betia daudelako, denian daude. Sarian bildutakoak ezkatik gabe daude. Bera, hau da, hemen deitzen dugu arraingorri. Eta hau ere, itxaskraba bezala, pastelak itxeko eta asko erabiltzen dute. Zopak itxeko, batez ez zopak itxeko. Azkeneko aldi badin, labian inun, eta izugarri hona agatzen da. Eta hasi nintzen idean baten arrendekian, eta jende askok labeako eramaten dute. Kasu honetan, bakailu gatzatua, hemen asko saltzen da, sagarrotegi garaian batez ere pila bat. Migak eta aleta txikiak normalian, tortillak itxeko, edo ajoarriero eta gauzek itxeko ibiltzituzte. Filetiak edo lomoak edo takoak, salsan, pipilan itxeko, edo horrela. Eta buru hemen, trintxerpen asko matetuzte kaldeira, da ez deitze jote hemen bizian gallegoiek, eta eitzen dute askotan egosita pixka bat, pimento jakin da den. Eta gauza kuriosoa kontatuko izuet, Renator Irondikan, urte asko da makita arrandegian gurasoakin, eta hango otxurak, hango jende jateko otxurak, arrandegiontara ez dut zer ikusilik. Den aldatzen da. Han ez zuten abadejoa jaten, hemen abadejoa jaten da, han gehiago dago para horno, hemen gehiago dago itxeko kaldeirada eta guzillak eta hoi. Arraia asko aldatzen da. Irundikan adibidez, trintxerpen. Bueno, Joseba, espero gaur ikasi zana zerbait arraia txuriataz, eta hemen txena dutxiko naiz Peskadia Santa Marian, nahi zuneako hemen txen. Bale? Agur. Haupa maitena, zea holku errak eman dituzun, eta ze arrai errak eta freskoa dazkazun. Egunen baten ja hainbeste reporte eta gero etorri berko egun baten gurekin zukaldatzea, ez da? Bakiz eskuona dakazula zukaldian, da zeo zego xuengo dugu bion artean. Bueno, bezarka da hondi bat, eta nahi esun arte, gu hemen egongo gea. Bueno, hemen jarraitu behar deuna, hemen batzut ja eta tipula gota deu, bale? Goxatzen dakau. Ez den nairez, behitu, hemen kolore pixkat hartuit, baino hoi baino kenjo ez den nahi. Orduan, ja, da hola, martxan, guain ningo deuna da, zua pixka jetxi eta jarraitu goxatzen. Zatik, kolore beltzartzen bau tipulak, saltxa berde batentzako, berdia berre marroia gatuko zaigo. Orduan, komeni da, iten badeu barazkik eta potxatu, suabe potxatu, bale? Bale, hau, martxan dakau, hemen inbiarretena da arrautzak bota, legamia irina eta ura, eta kauserak prestatu. Eta horrengo deuna da, patatak jarri berritugu potxatzen. Orduan, hemen ematizut zuri gailua, eta ingo ditugu panadera. Bakizu nola dian patatas paja, fin-finak. Patatas baston, normalak. Eta patatas rejilla, hola mozta, bukora etortzen nahi naiz, ekora etortzen nahi naiz. Eta panadera, hola, ra. Oso finak bez, Ez, baina oso potoluak ere ez moztu, erdibidekoak, bale? Bai, finan mozten baitu segertatzea, gero, potxatzea ditugula, gero saltza berden, eta gero desein ite zaizkigu, orduan.
En 6 milimetro, bale? Zuk ikusi, ez moztu oso potoloak ez oso finak, bale? Lehen da bizi zuritu, geho uretatik pasako ditugu, eta geho mozten goitugu, bale? Eta ingotena da, behitu, ja olioa martxan jarrikoet, geho patata bertan potxatzeko. Olio desente botako jau, baina gero, iragatzin goitugu, lehortu, saltza berdian sartu baino lehenuo. Bale. Bueno, abestien artean, leheno ikusi deuna ez da bideoklip bakarra indezuena, ez da? Ez. Ingeben deserrian bideoklipa baita, dela kaleratu den bigarren kantua. Bai. Ze, gura geben izatea, apur bat, obra kompleta. Ez bakarrik entzunekoa, baizik eta baita, zehose bizuala. Eta hoxe dako lagun genio asko, eta lagundu inozkoen bideoklipak iten. Eta hoxe oso eskertuta gauze, gu ez gara gai horako gauzak iteko. Hombre, dana ezin da ondo eman, da orduan, profesionala bilatu dituzu egiteko, eta... Nola nik ikusitakaten, eta zuek seguru aski ezetz, o batzuk bai, ez tezunak ikusi, eta ikusezunak berri ikusi. Allí, aia, zuen lepoko minak imukate zue kontzertu eta gero, ez da? Bai. Zuek ez dakit, baina hor behian daudenak, agujetakit. Bai. Zuekin da, eukiko zueia. Ze ona, daneti daka besti honeke bai, ez da? Bai. Justo hau bestian aldera, badako hasiera eta bukaera leuntxuak, lasaitxuak eta tartekoa... Gora etorte zate gero. Bai. Ze ona. Eta, zer topatuko dugu, zer tazitzitezua besti honetan? Kantu hau idatzi nuen, justo berrixa da, ez da onjala asko idatzi nuen kantu bat. Eta idatzi nuen, fanintzan, bizi naiz Bilbon, bertan ikasten dut. Eta, zieran lehenengo urtian, zan oso rarua bizitia etxetik kanpo eta buelta iki azte bukaratan, eta dana eguen berdin, baina jentiak bere bizitzia ikin jarraiketan hemen, eta orduan hori apur bat dramatiza guin hemen hori, ikin duten danan moguan, eta hori, destierro bat izango bazan moguan, deserri bat izango bazan moguan hartu neben, eta hori nire errixari... Baina arrazoi asko dakazu gertatzean akin horrez, da, Bai. Nire gertatu zai, behin minutan ni denboraldiak juna ize bai kanpoa, Bartzelonan urte bete, Australia beste bat, eta bueltatze zean Australia inglesa ikastea junitzen, hori izan nintzen. Asuntua da, bueltatu nintzen zezatezuna, gauza daude leku berdinean, baino... Zu etze hau leku berdina, ez da? Eta bertan dauen jendia bez, euran bizitzak aurrera inau. Dudi gabe. Eta hori, eta kuadrillan geixen bat, batzuk eusen kanpuan, beste batzuk eusen herrixan, betiko gauzak egiten, eta orduan izan apur bat, rarua. Baina, segituan jartzean martxan, segituan, Bai, gero buelta, eta ja... Zuta ni bezala erreziteite duna, nahi gabe, Bai, eta danakin enterau, eta kaina pare bat, eta listo, soluzionau. Eta listo, dana eguneratuta. Bai. Ona. Bueno, eta, beste abestin batola nahi desuna ipatu hola zehose... Berezia. Bai, oletran batola berezia, edo... Diskoko atzenengo kantua, oso berezia da, danakin alderatuta ez duzu lepoa jareten. Amaierak da. Amaierak. Berez txakurrak da, baina Spotify-rako atzena, digamos. Fizikoan ez da, baina hori berezia, behatzigarren kantua, hola jarreko, da amaierak, eta oso berezia eta desberdina, ze disko danakin alderatuta hemen malkoak botaten duzu eta ez duzu lepoa jareten. Vale. Honekin agujetak ez. Baina hori... Baina klinez, mierda. Me katxu la mar. Ai, ama. Ona, kasuela jarri burua, ni leheno jarrieten bezala. Osea, kasu. Ekiditeko malkuak. Ai, ama. Ona. Bueno, eta hor beste abestitan, ze topatuko degola, beste zerbait aipatu nahi desuna? Esan dakua, danak apur bat maitasunan inguruan eta gorrotuan inguruan ikan daue berba, eta diskuari esan naiz direnak deitu gotzan, ze azken finan zian kantu batzuk enebenak pentsaien kaleratuko nebenik, inoiz,
Eta orduan, zuretzako ite zenitun? Hori da, niretako gordetako gauzak zian, eta momentu batzutan pertsona batzuri esan enosten gauzak. Eta hori eta esan. Ergalatu jozu jende horrei dizka? Tentauta gonaiz, baina ez duzten jare. Aurkezpen kontzertura bialdu binemen gonbidapenak, zuretako, zakitu zeba, baina zuretako, baina ez. Eta laugarrengo abestian adion zaitez. Apunto, baina enosten jare. Así que bueno, hola, gatuko dia gogoakin. Ona. Eta aurkezpen kontzertu hori nun izan zan, noiz izan zan? Ba, izan zan Oñatiko gaztelekuan, martxoak 23, justo korrika pasau osteko gunean. Ona. Eta izan zan oso momentu berezia, bueno, ez geben pentsaien hain beste jente fango zane. Topera ordu neon zan. Eta bai, egisa. Eta hoxe, pentsaien geben jentia bixamonakin egon zen gozala, korrika pasau zango, izeko bostetan. Eta igual etorri zian, así que oso eskertuta. Ze ona. Eta nola izan dia plazarazte horiek? Txitxare asko tripan, nola... Bai, naizta aurreko udan ibili kontzertuak emuten diskoa ez geukanian dirua lortzeko, berez oituta gombiako ginean, ez? Baina ez oso urduri jarri ginean, urten eta inbeste buru ikusi eta... Osea, benditako urduritasunak etorri zian orduan, Bai. Lehenengo kontzertuen eukiez geben urduritasun hori, aurkezpen kontzertuen etorri zan. Katxiz da, Zema kontzertuen mandituzu eta nola dator udaberria? Ostra, nola etorri da udaberria eta nola etorriko da uda? Zenbat ez dakit, enaiz akordaiken, igual 10 bat hola bai, Euskal Herri danetik, pangara ezauketan ez geben herritxara. Eta hori eta ontxe, pitxinka, lehenengo... dana digeru bidaz, merchandising hain, diskoa, tara, bestia, lan asko da. Baina, kontzertuak gertaketan eta hoxe, ilusio askokin, zeia umetxua badau, así que... Eta guain, atea, ondo. Eta balda olekun bat ola esatezuna, iritsi nahi deu, goltza onta, hemen nahi deu ibili. Egunen baten, eta gehi zautzeko plazan, no? Joge ben, zarautzen, bai, que bai. Oso ondo, onzan, bai, gainera turista pila, plazan abeteta. Ambinte arra, ez da? Bai, oso gustora. Baina, antzokira hola jatia izango zan... Puntazo. Hombre, ostegunero berta, eta ez jotia, Bueno, hemen ikusezu, garrantzitsua, irina botaet, eta irina pixka zukaldatu inbiara. Bestela gero irun zapore gelditzea. Eta guain botaetena da, txakolina, ardo zurila, hemen erreakzio egin du, potolo jartzen da, eta guain, salda botako deu, eta goxatzen utziko deu. Eta gero botako jo, peresil mordo bat, hilarrak, eta patata biguina daudenian, ebai sartuko ditugu barroa. Baina, irekiteunean ikusiko zuen nola berrio ligatuko un, eta berrio potoltzen hasiko dan. Hau hemen utziko dut, gehiagin murrezten bazaigu, pixka gehiago botako jo, bale? Bueno, hau azten da potoltzen, irekiten azten handian berrio, ordu nite erreakzioa. Bueno, eta hemen dizkan jartzeu, esan ez direnak. Asko gehatu zaizkizu txintxirik, oze? Esan biharreko gauzak bertan badauz, ondio gauza asko agotezateko. Así que beste 100.000 kantu horreitan, egunen baten esango dia, ondio falta dianak, baina momentez gustora gelditu naiz. Ondo. Bueno, hemen, gatza pixka botako jo bai, sosito ez gaibiliko, bale, honingo jouna da zua pixka jetxi, oso ondo, eaki goaz, eta hau ikusi zuen nola irekitzen duen, eta ja loditu dan pixkat. Ez teu nairez, irin asko bota, irin gehiagikin geho bexamela emate horreta, bexamela ez teu nahi, saltxa berdia berdeu. Eta geho saltxa berdia baten batek esango, perejila zeatik ez dio bota guandikan. Modu desberdina daude saltxa berdia egiteko. Bat, hasieratikan botatzea perexila, saltza berdetxo jartzea, baino geho ilundu itea pixkat. Eta gaina perexilan zaporia ez da inbeste nabarmentzen. Baino, ia indadakaunian, perexila botako jo mordo bat, freskoa, berde-berdia, eta orduan, berdia mantendukoa, perexil freskotasuna nabarmenduko deu, eta kistonak gelditzea. Nik hola nahiagoet. Batzutan iten dut pixka eta ziren eta pixka bukaeran. Zatik, amaixu batek akutzi zin erabatea, eta bestiak bestea. Eta ni pila ikasu iten nion. Baina guain usten dut nahi otela bukaeran bota. Eta gaur rola erakutzuko izut. Bueno, lagunak, hemen txaigea, esan bezala martxan dakago gero kauserak prejitzeko, patatak eta hilarrak berta botatzeko, hau garbituko dugu pixkat, eta jungo gea beste reportai bat ikustea. Zehazki, Bilboaino jungo gea, eta bertan daude Fermin Tabernan, gure zai, guazen area.
Kaixo Joseba, egunon. Aitor Olazabalaga naiz eta etorri zari ozta bere bar Ferminera Bilbo sarrean. Fermin tabernan gauz eta aiteke idizeban hau oindala 62 urte, 1962an. Denpor asko da. Iaia klasikoa handi belgara, hemen, alde sarrean, eta gure bezeroak klasikoak dire, betikoak. Eta baina hasi dire ja, kanboktarra torten asko. Domekan betorri dire Australiatik. Gerota, leku arrarotik, Txinatik, Japonetik, gerota gehiago etorten dire. Egu gara lagunen taberna. Nik esan dut, leku etorteko, jateko, barre egiteko, eta gero joateko posik. Gure pintxo berezia da bakailoa. Eta egiten dugu zirulau mota bakailoak, ordinik, frigidute egiten dugu saltzan, eta gero eta gehiago dator jentea hori jaten, bakailoa. Horregatik gara famosoak, bakailoa haitik. Gilak bebai, tortillak bebai, baina bakailoa haitik principale. Bueno, oin joango gara barrure eta esplikatu dugu zelan egin gure pintxo bereziak. Bata gordinik eta bestea pilpilean. Orain egingo dugu Bilboko zuzea ditzen duguna, zuzi bilbaino. Hori da, bakailoan solomotik atratzen dugu zatitxuek, eta dana egiten dugu origoagaz eta berakatzagaz. Eta gero joaten da, hori zatitxu baten, eta ganetik piper gorria apurtzue pikanteaz, apurtzue bakarrik. Hau pintxoa da gehien saltzen dugune, ze egiten dugu egunero, eta jente etorten da hau jaten. Pintxo hau, hasi ginen egiten igual 20-25 urte, eta hasi zen aitek. Ez da zelan errezeta lortu zuen, baina berak hasi zen hau saltzen. Eta guk segitzen dugu, ni pentsen dut, mejoratzen apurtzuet. Orain hasiko gara egiten, bigarren pintxo da pilpil. Egiten dugu makailoa pilpilean, eta tosta baten egiten dugu piper berdea, makailoa pilpilean ganean, eta horren ganean ja kipulea frigidute eta berakatza purtsu bat. Normalean, pilpile egiteko, urduri bazauz edo txarto bazauz, pilpile ez da urtetan ondo. Hori gertatzen da. Eta gero, makailoa espada ona eta origoa espada ona, hori gertatzen da. Pilpil pintxoa zuzigaz, gehien saltzen dena, bai. Bueno, Joseba, maitu dugu ja gure pintxoak, bar Ferminetik, Bilboko aldezarrean. Bakarrik esan eskerrik asko da nahitik eta hemen gau zure zain. Hurrengo arte. Hau, Paitor, artista, eta gora Fermin tabernako pintxuak, Sei, txura, ai, ama. Zut Bilbon bizi zinean jute altzinean, buelta hortan. Pasabin biako nahi, Pasabin biako zea, bueno, jungo gea. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu olako gauza goxo egiten, gu saiatuko gea, gure saltxaberdia hain hona teatzean. Beitu hemen nola dakaun hau, Lodituta, puntxu-puntxuan, patatake bai, beitu zein bihar daun, Sartuko deula bana, eta ikusiko deu ja, beitu xamur-xamurra daudela. Ezin hobe. Ingo deuna da, iragatzi ingoitugu. Ingotena da hemen jarri. Eta hemen, jendia esango, zenbat olillo? Lasai, olillo hori berrera biltzia dago, Patata bakarrik inditugu, eta bi arrautza pregitu batzu nahi baituguin, okixau nahi badeguin, alda erabili, bikain. Olilloa dago, ezin hobe. Ingo deuna da, bertan, pasatu, ondo iragatzi, eta bitu, sartaia hobea erabiliko deu, kauserak iteko. Hemen ingo deuna da, guain, badaka ekoipia, baina guain diketa txukuno gelditzeko, hemen jarriko ditut. Bale, hoi, listo dakat. Oso ondo. Eta bestalde, inberdeuna da. Hau exe, pregitzen jun behar naiz hemen, eta saltxa berdeako berdeu peresila. Desente erabiliko deu, Ez da, erdila ez, baino ia, bale? Laurdena gutxienez. Eta ingozuna da, ostokateatzen jungo zea, bale? Makiltxoken du, eta ostokatea hemen, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni hemen inberdetena da, behitu pixka, loitzen juten bada, ez da okuidoikan. Hemen laga ez salda pixkal deno sobratu zeitena, eta botatzen jute geha. Eta salda dana gastatzen bazaigu, ur pixkat hartukoet, eta ura bota berbai jau, ura botako jau. Bale? Bueno, eta zuek, Magi, nola moldatzen zeaten saio egiteko? Esan dezu bat kanpon bizidala, bestistak izen, nola moldatzen zeaten? Bakoitza bere bizitziako, baina, bueno, batzutan juntaien garenian ikusten dunean astebete barru kontzertu badakula, juntau egiten gara. Benetan, hola xe, Nera jak entzuten bat, bueno. Entzun ikoizu, Bai, baki joa, Bueno, bronkaren bajasoko, zebeak estaten dau, geixo bentsaio biula, baina, bueno.
Eta hoxe, daku justo oinatin eraikin bat erabiltzen dela gauza kulturalak iteko. Eta bertan daku solairu oso bat lokalakin, danakin sonorizauta eta prest, taldiak bertan ensaiaiteko. Eta, horrek sortu dau, oinati zatia, inbeste taldeko herrixa, oza, dau musika... Ez que ze gauza hona da, nolako zerbait eukitzia herrian, ez da? Gaztiek, ez que ezin da alokailu bat ordaindu da, adibidez ensaioak iteko, ez da? Ez. Eta hori, eta gainera... Pagakin ezin da, pagakin ezin da. Zo paga hona auki behar da hortako. Bai. Eta hoxe, zela partekatu iten duen lokalak, atzenean zehozerren biharra baldin bakotzu, eske amplia hau estropea huxat, edo atzenean lagundu iten gara, eta kriston suertea da. Zenbat talde zaudete gutxu gara bera? Ez dakit. Pila bat, Zango neke 10 bat lokal dauzela, eta... 10 lokal? Bai, eta bakoitzian, dozena erdi bat? Ez, hiru lau talde. Ja, badia, eta bakarlarixak be, ondo. Ona. Jode, ze ona, holako aukera eukitzia. Zautzen bada hori bai, zautzen bada, biztale gerralden, lehen obintza base honi aspaldian naiz junarea gora, taldiak entzutea, gu gazte ginean gogoratzen naiz jute ginala, zatian zeuden bai anestesia o folklore eta ez dakize, eta betian jotzen zeuden, da zu entzuten egote zinean kanpuan, eta noiz behi kabarroa sartu eta saltxeatu, eta horri biltze ginean. Baina egia esan, olako leku batek pia laguntzeu. Pia laguntzeu, zatik bestela nun ensaiatu. Nun, nola, eta... Nun eta ze diruki. Eta ze diruki, guantxe esan dezu egila. Eta, dana ze da musika, ozein da zure ogibidea, oze ikasten naizea, ozerta... Medikuntza ikasten dut, Bilbon, eta... Zazu Bilbon jarraitzen dezu. Bai. Karreriak hau arte, bai. Bai. Eta Lucia danez motza ez da, desde luego. Aita, ez du asko ensaiatzen, baina ikasten nahi da buru belarri. Hori da, justifikauta da. Zena, zu ensaiatzen egote egun guztia? Ez, claro, ez que bestela hola. Ondo. Denbora asko ensaiatzeko, aldunian. Beitu hauek ze pintaka dakaen, Bai. Earra. Xamurra barrutikan, eta ingo ditugu markatu. Ez ditugu guztiz ingo. Gero saltxaberden gainen jarriko ditugu, eta hor bukatu ingo dia egiten, Hale, hemen guelta mango jogo nahi, beitu barrutikan zez gauza xamurra, eta honei berdin ingo jo. Eta esan dezu medikuntza. Medikuntza nadarrasko daude, ez da? Bai, ondiok desidiu arte, esan bezala, ez da oso karrera motza. Bai, ez da? Ez, así que, ondiok erabaki arte... Ez da oso motza eta asko alda luzatu. Bai, gainera esaten dago, bizitza anerako da, bixar zein bioten hobeto ez pentsaitzen, eta jazta. Ados. Eta han ze bizizia, pixukidiekin, o... Bai. Ze ondo, ez da? Nori beti faltan bota, nola ikasle txarra izan ari zen, beti zeituan lanea, eta inoizen naiz ikaslekin bizi. Hori harra izan behar du, ez da? Bai, gauz gainera laboinatiar, oso laguna gara, eta bizi gara oso posidana batera. Eta hoixe. Normal, ni ongo nintzen posike bai. Nekatxiz lamar. Eta hor nola kudeatzen dezu, zer egiten dezu bazkaltzeko, zer jaten dezu. Bakoitzak bazkaldu, behana. Ze ordutegi oso desberdina daku, orduan, hoixe. Bakoitzak behana, baina faldu danak batera. Eta hola destakar... Txandaka o nola itezue? Ez, danak batera sortzitar jaia goziako. Venga, danak zukaldera. Zukaldian, astelenetan dezidiken du ze erosi, erosten da, eta ja azte danerako, egunero, lo que toque. Ona, eta txandaka jotezate bai bat zukaldatzen besti harriku egiten, o... Bai, mosten du hola fueta purba, eta fueta milartian, venga. Bai, baina ondo moldaketan gara, ez da buena janari xaitzen, gero... Harriku egitea. Bai. Bate mateongoa beti harriku egiten, Izalda ala. Bueno. Zuga, tokatzen zaizu nien zuri zerbait berezi egitea, ze prestatzen zu? Bueno, behitu aztelen danetan, eta hori gomendioa ikaslian dako, ze merkia eta danok batera egiten du, takuak. Vale. Ez dia harri altako, ze, claramente, takua masa ez dezu egiten. Egiten du apur bat, petxuga apur bat. Petxuga, piperrakin, tipulakin. Nahikoa, guretako nahikoa, ez gara gourmet. Así que... Bueno, gauza da etxen indakoa eta xamurrain da ondo jan. Bai. Bueno, hauen pikau ingo dugu, bale? Sekula pikatu alde superesilla txiki-txiki. Ez? Bale, truko bat emango izut, bale? Bai. Truko bat da, asko azten dia hola pikatzen, no? Ra, eta hola pia kostatzea.
Orduan, iten detena da, pelota bat iten det, ondo inda, eta ja, pelota bat dakatenian, hemen juten naiz fin-fina egiten. Vale? Eta ikustezu ja nola teatzen txiki-txiki, eta hor ja lan asko aurratzen dugu, vale? Orduan zugartu hau, pelota ondo itxi, gogorra jarri, eta aldezun finen egin. Eta orduan ja lan erdik aurreratuta. Hemen, eharrak hauserak, egitea esan, ez ditut askotan nolako gauzak iten, eta itxura badaka hauek, eharra baino, eharra, beste hiru botako ditut horrea. Bueno, eta zeintzuk izan dira zure erreferentiak musikan? Grupua iteko arrazoia, gauza askon artian, izan zen, lier asko entzuten dut, lier taldia. Honea etorri da, honek gukin egon danen. Eta lider da, una crack. Una crack, ala ba. Eta esaten nuen, bere muko izatea gurot, kantuak dakot, así que saiatu ingo naiz, eta hoxe. Eta aparte, betikuak ez, berri txarrak, horako taldiak. Eta taldekuak danak antzeko guztua dazkazue, o bakoitza alde batetik jutea? Bakoitza alde batetik. Bai. Hori, bi gitarra joliak dira oso metaleruak. Orduan datoz da, entzun hau. Eta, Eharra izan bila, ona. Bai. Eta hoxe, atzenean, akaboten du bata bestian gauzak entzuten, igualetzianak berez gure etxean entzuko godenak, baina, eta hoxe, bakoitza da bere amana. Eta ala izan behar du. Bai. Eta gaudenen artian, malko sortu. Bueno, hau ingo deuna da, listo, ezta? Bai. Bukatu ezu? Hau bukatu falta zaizu, ezta? Bueno, mango joten golpetxo bat, eta ikusiko zu, Pero esila hemen, ugari da, igual gehitxo, igual arrotu ingen naiz pixkat, Hor esan dizut erdia, ia, eta erdi jain dezu, hor ingo deuna da, behitu, hau, aurre dut utziko dugu, beste batentzako. Eta hau ingo deuna da, bildurri gabe bota, perezila. Zeratikan, honek emango jo guain, egunduko sustantzia, saporia eta usaina. Patatake almidoia bota du pixkat, orduan potoldu intzaigu pixkat, guain ingo deuna da, ur pixkat bota, ez dugu masakote ba nahi, vale? Urakin hau pixkat hola lasaitzen dugu. Eta ikusiko, zuela emango ditugu bueltatxo batzuk, eta ja, saltza berdi egiten jungoa segituan. Perezildana ondo naztukoa, eta hemen patatak saltza berdian hilarrakin inda dazkau. Eta guain ingo deuna da, behitu, esan bezala, hauek hola jarriko ditugu gainean, bale? Nik danak uste dut esitela sartzen, sartuko ditugu hauek horrela ase, eta hauek geroxo ingo ditugu. Hau hemen, eta beste hau baita. Eta guain, honei, emango jo, irekin bat, inberdetena patata obera jetxi, horrela, hemen energia pixka gehiago eman, eta ingo deuna da, honei tapatxoa jarriko jo, 2 minutu duteko hemen, lasai, hola behotuko ja, barruan joingoa bakailua, eta ingo deuna da, platera eratu bitartian. Ondo. Bueno, zeitezu egun libretan, ze gustatzen zaizu? Egun libriak dakotenian, ze lan ikendo baita taberna baten, orduan Bai, jope! Lanpetuta ibiltzen naiz, baina, lagunak ingeatu, lo tipiko, ez dut ezer berezi jaitan. Eta izu gustatzen mendia hon, oso sinefilua zea, pelikula sin... Gustora, esporturik ekarten ez dagoena, sofaniak etia. Zike hoxe, bai. Ondo. Bueno, a ver, zerrekin harrapatzeten nik hau. Ingoetena da, hemen txe. Hartu, honekin, honesekin harrapatuko da. Inberdetena patata eta jarrak hartu bildurri gabe. Hau azpin jarri. Egarra indegu horkoan, Bai, txika honako, ezin hobia daka, itxura. Patata xamurra gehatu zaizkigu gainea. Lilarrak ebai, tipulinak ingoxatu deu. Eta emere jarriko deuna da beste txo hau. Horrelaxe. Nik usten eta horra zillo indak gaula. Eta, ingoetena da hauek guain epeldu, zatikan gero hemen danak azten dira, eta guretzako esaldezu berotu. Bai, ez te gutziko hau alperri galtzen, lasai. Hemen jarriko deu, tapatxua jarriko jau. Honei, olio berdina tanto pare bagotako izkio. Bale? Eta, peresian bilarean, joan betian eukitzet eta. Guain hemen dakau. Bueno, azteko eta behin. Eskerrik asko etortzegatik. Bai. Eharra, urrengo dizka kasunien berrizo etorri. Eta jarraitu goxatu arazten, eta nola topatuko du nundik noa ibiliko zaten, ez dakit. Dana Malko taldea, Instagramen, Twitterren,
leku danetan. Marko taldea, bertan topoko eta berri. Marko taldea, jarri lepua berotu, eta segi kontzertura. Eskerrik asko. Zuri. Agur. Agur.